Isidro naiz, Iruitako herrian gaude, poligono Zaldubian, Tximiko Berri dendaren aintzinean, ekonomia zirkularrean murgiltzen den proiektu bat da. Landaremuan, Baztanen, hain zuzen, eta hemendik abiatzen da gure proiektu guztia. Isidro, azken finean hitz egiten ari zara landa eremuaz eta landa eremuan ekonomia zirkularra lantzen duzuela. Baino zehazki zein da zuen egitasmoaren nondik norakoa? Bere hasiera duela 8 urte izan zuen. Hasi ginen lehenengo ikusita bazegoela hutsune bat gure eskualdean, eta Baztan, Malerreka eta Bortzirietan. Arropan gainean, erren genuen, hau da momentua igual proiektuan martxan paratzeko. Emautzeko trapukarien laguntzarekin hasi ginuen, 17 edukiontzi bat egin nuen gure eskualde osoan. Sakabanatuta daude herriz herri eta hola. Eta astero biltzen dugu tonela terdi arropa. Eta horrekin batera poliki jendea hasi zen ere bai hurbiltzen guregana eta baitu toloko gauza, beste batzuk ez daki watze bat edo koltsoi bat eta orduan errango hartuko dugu. Eta hola, probatuz hasi ginen proiektuarekin orain arte eta hemen saltzen da denetaik arropa, liburuak, mobleak, koltsoiak, laneko arropak, jostailuak, dena. Garbi dago, gaur egun ingurugiroari dagokionez zaborrarekin daukagun arazoa, ez? Zaborrak ze kalte sortzen dituen klima aldaketa dela eta abar, eta zuek azkenean askok zabortzat daukaten horri bigarren bizitza bat ematen diozue. Pues bai, guretako zaborra, ez da zaborra, da altxor bat. Ez guretako bakarri, gero eta gehiago, altxorra bihurtzen ari da. Zerta zaborretatik badire gauz pile bat, non berrera biltzen aldituzun gauzak, eta bigarren bizitza bat eman, edo transformatu eta bertze produktu batzu sortu, hemen egiten dugun bezala. Baina horrekin batera, heldu da bere etekin soziala. Honekin batera, sortzen dugu hemendik lanpostua, irabazi asmorik gabeko proiektu bat da, horrek erran nahi du, etekinak izan bartuela, dudik ez, irabaziak emar dituela ere bai, baina irabazi horiek ez dire gua berasteko. Da, jendari aukera emateko lanpostu bat sor dadin, edo bere bizia berritu dezan. Tira azkenean, arropak, armairuak, dena delakoak hartzen dituzue, eta horiek berriro ere prestatzen dituzue, bigarren bizitza batetarako, baino hor, hezkuntzatik ere laguntza baduzu, edo elkarlana egiten duzu. Baita, eta horrekin batera, hemendik aitzen gara hezkuntza mailan, bai lanbide eskolakin, bai Lekauzko instituturarekin lanean. Adibidez, lanbide eskolakoak ematen dizkiogu arropa zikina daudenak garbitu egiten dituzte, eta txukundu, eta plantxa pasa, eta gero txukun batu nolabait ere saltzeko berriz, ez? Eta Lekauzko kolegioarekin, instituturarekin, eramaten dizkiegu gauza batzu mueble txikiak edo konponketa txiki bat behar dutenak, eta beren maisuekin edo irakasleekin haitzen dire horretan berreskuratzen eta gauzak bigarren bizi bat ematen. Eta horre sortzen du ere bai sensibilizazio bat bere jengan. Eta hori arron ona da gure gizartearendako eta Baztango gizartearendako batez ere. Iruritan, Tximiko Berri, ekonomia zirkularraren bitartez, ingurugiroa eta amalurra zaindu, gizartearen beharrak elikatu eta herriak bizirik mantendu. Eutsi herriari eta lotu lurrari.